Kaixo lagunak, adi agenda bideoari asteburu honetan aire zabalean egiteko 11 plan baititugu zuentzat. Larun batean, Amurrioko antzokian 0tik 100 unkituz kudeaketa emozionalaren ikastaroa. Urduñan, basoko dibertsitatea eta esperientzia gastronomikoa mendiari lotuta. Orozkon munduko zaporeen jardunaldiak. Kanpoko 6 plater dastatzeko aukera izango duzue. Laudion, Santa Lucia abesbatzaren udazkeneko kontzertua. Igandean, buru osasunaren aldeko 5. martxa soziala. Okondon abentura familian sopuerta abenturara. Orozkon musikoterapia jarduera. Urduñan, frontera muga erakusketaren bizita gidatua eta hegazki behaketa. Luia ondoko gaztelekuan beldur zinema eta krispetak. Laudioko faktorian hemen ezur berriak bertso saio literario musikatua. Gogoratu, info gehiago gure webgunean topatuko duzuela. Orain bai, baduzue berarrezko informazio guztia asteburu honetan eskualdean ondo pasatzeko.